Itxen hasi ginen, irakasle talde bat, da, gu bixok ordezkatzen dugu talde hori. Bueno, aspalditxek ikusten zan, programazio baten, beharra, bertoko programazio bat, euskera segon dienak urtitan estigon Euskal Herri egokituta, eta apur bat ikusten zan premia hori, babai, gutariko bagoitzen aldetik, zein mintegietan, eta hori, ba, bueno, kompetentzi motorra oinarritzat hartuta, ekin genion programazio egiteari, eta ikusten zan behar, ba, kontrazenak egon zara, teoria eta praktikan hartien, eta ba, oin eziberri, hemen eziberrikin, hori da gure oinarria, azken baten, eta justo kompetentzia motorra, oinarrizko kompetentzi bezala, izendatu izan den neurrian, ba, aukera ona ikusten zan, honi ekiteko, eta, ba, bueno, da, programazio ere du malgu bat, irekia, eta gero, ba, bakotxak, beharrezko egokitzapenak eginda, ba, ikastetxeko bakoitzaren errealitatera, ba, egokitu aldana be bai, bale? Da, proposamen bat. Apur bat, ikusita ze, hau 2007 urteti dator, hasi zan, ba, garatutik, gero mintegi desberdinek, Leioa, Donosti eta Durangoko mintegixetatik, hasi ginen eitzen, lehenengotik 6. mailara, maila bakoitzan 6 unitate, 36 unitate, eta iazko ekaina, 2015, ba, lortu genduen, 36 unitate, ba, behintzat eginde izatea, eta horretarako, bueno, 36 unitate horiek, eginda zeuden, baina ikusten zen, behar zutela, ba, hildo pedagogiko batetik bateratzie, eta gero, ba, estilo edo euskera aldetik. Orduan, ba, guk, egin dugun lana, egin dugu RL-euron bateko proiektutik, liberazio bat eukigu, eta horre suposatu dau, ba, lortu dugule bateratazu, hildo pedagogikotik bateratzie, eta iraletik izan den neurrian be, ba, euskera aldetik, ba, bai, ez? Orduan zentzio bihoietan, eduki aldetik eta euskera aldetik, eta izan da, kriston lana. Zei, azkenen baten, 8 pertsonen arteko lan bateratu bat izan da, gehi lau tutore atzetik, lau tutore desberdin, eta bueno, horretarako kiogu, ba, igez egun zan hemen Alfredo Larrazen laguntza, eta momenture batean Euskal Herriko Unibertsitateko laguntza be bai. Eta, pur, bai. Bueno, hor, igual, komentatu behar da, iazko ekainan, justu kontuatu ginela, unidad didaktiko horiek bukatuta zeduela, balde batetik mintegi ezberdinetako jendeak parte hartu zuen, diseinu horretan, eta gero baita ere, hainbat pertsonek ere banaka bere konpromisoa eman zuten, eta unitate horiek bukatzea iritsi ginen, bai? Orduan, lehen hezkuntzako programazio hori bukatutzat ematen genuen, baina hasi ginen udaran aztertzen unitate didaktiko horiek denak, eta nahiz eta guztiak batasun bat emateko asmotan, marko teorikoan eta bai ezurdura aldetik berdina jarri, gero ikusi izan ba, irakasle bakoitza, bai, gorputz hezkuntzaren ikuspegia eta esperientzia eta hildo pedagogikoa ere desberdina duela, eta hor publikatzeko moduan ez genuen ikusten materiala. Orduan hor, hartu behar izan genuen erabaki bat, eta erabaki horrek suposatu zuen hildo bat aukeratzea. Eta justu, garai horretan, Heziberrikoak da, hasi ziren kurrikulum berria diseinatzen, eta zoak talde bezala gonbidatua izan ginen kurrikulum diseinu horretan parte hartzeko. Orduan gu egon ginen hainbat ekarpen egiten, zoak bezala gorputz hezkuntza kurrikulumak zer oinarri izan beharko lituzken antolatzen, eta orduan oinarri hori hartuta, bat pixka bat hartu genuen Larrazen ikuspegia ba, kurrikulumuna diseinatzeko. Eta horregatik, ja behintzat, hildo pedagogiko bat aukeratu ondoren, ikusiko duzu ba, honetan oinarritzen dela gure programazioa. Eta, bueno, igez, danok egon espazinen behar, Larrazen itzaldi entzun da. Apur bat horrek aspektuok komentuko doguz, gainetik, segero unidate bat erakutsiko dugu, amaituta dagoen unidate bat, marraskita guzti, eta hobeto ulertuko da. Eta larre gizartu gari, ba, kompetentzia motorra esaten da nien die, prozedura, kontzeptuak eta jarrerak, hori gehi, laiak aipatu ditu, emozioak, hori dana, jokabide motorren bitartez, ba, eraikitzen jutie, bateratzen eta aparte pentsamendu kritikoarekin, bai? Orduan praktika eta hausnarketa
ba, etengabe eukiko guzor harremanetan, ez da? Orduan, eukikeu, dekretu hori, Heziberrik justo kompetentzia motorra ipatzen da ben hori, 2015-2015 da, orduan oso eguneratute da, gorputz hezkuntzako etapako helburu agertuko jakuz, edukiak, bardin, diela bos bloke, lehenguna ipatzen die, oinarrizko zeharko kompetentziekin lotutako edukiak, eta azkenien, kultura motorra izia eta denborako, ez die die, aurreko laburokin antzeakuek, ordu nobedade modun hori, eta gero eukiko duguz, eurazio irizpidipe bai, horrek beti errepekatuko dugu unitate danetan, da gero egiten duguzenak. Etapako helburuek, ba, justo hartu zint, unitate horrekin, gero erakutsiko dugu amaieran, lau bost da seigarren mailen dugu guk, bai? Sei bider hiru ikasturte, 18 unitate. Dominio bakoitza, ordezkatuko duen gai bat, edo unitate bat, eta justu, domino hori lantzeko, ba, ze helburu aukeratzen dan, ba, aukeratuta agertuko da unitate horretan. Orduan, ba, bueno, hau pasatzen dugu aurra, eta apura metodologia zentratuko gara, eta apur bat, hori, ekintza dominioetan dau oinarrituta, eta, ba, kurrikuluna erekitze, kurrikuluna gartzen dau, koherentzi eta bateratasun bat, ba, lehen ez eukena. Bai, aparte, ekintza dominioetan funtzionatzeak, nahi dago esan, markauta geratzen dela, ikaslak euki behar dituen, hartu behar dituen jakintzak. Eta horretako, ba, Iges Apurro eta Alfredo, hemen erakutsi duen Frantziko kurrikuluna, eta hemen dau oso orokorra. Baina Frantziko kurrikuluna jotzen badugu, ba, dauz, dau oso zehaztute, eta balio izen dozko, ba, hainbat, helburu didaktiko eta zehazteko orduen, eta azkenien, ba, asko zehatzaue dauenez, hartuan duzu, bueno, atletismoa, zen zer dino honek. Eta, ba, zoiez, sekuentzia bat daukazu hor, eta, ba, zoiez, aukeratzen, beharrezko helburua, ba, daukizun maiara okituta, ez da? Bai, hau, izan zen, Alfredo pasatu zigun tresna, eta pixka bat alderatzeko, ba hemen estatuan kurrikuluma nola dagoen idatzia, eta esango genuke, ba, nahiko era orokorrean idatzita da dela, bai arloko helburuak eta baita ere ebaluazio irizpideak, eta Frantziako eredua eman zigun berak, ba, kompetentzia motorra benetan garatzeko orduan, askoz zehaztasun gehiago ematen ditulako, eta irakasle bezala behintzat, begirada nun jarri behar dugun ikasleen lorpenetan lagungarri guretzat behintzat asko laguntzen dulako. Orduan, ba, ikusten baduzu hemen, ba, igual, jarduera atletikotarako, ba, aukeratzen ditu, ba, lasterketetan, ba, abiadura lasterketetan, ba, ikasle batez zer lortu behar duen, etenik gabeko lasterketetan, ba, esango duke, baia lasterketak, baita ere errelego lasterketetan, zehaztasuna da oso handia, eta horrek ematen du benetan laguntza, eta hori arlo guztietan, esango genuke ekintza dominio guztietan, igeriketa txertatzen dute, txertatzen dituzte baita ere igeriketakoak, eskaladakoak, orientaziokoak, gero patinetan edo egiten diren jarduerak, baita ere orientaziokoak, baita ere banaka eta taldean egiten diren kirolena, banaka gapurrukak, baita ere raketakin egiten direnak, talde kirola gorokorrean, eta gero ja artistikoak. Orduan, lan tresna bezala, guretzat izan da oso garrantzitsua oinarri bezala, eta, bueno, supatzen dugu kompetentzi motor hori garatzeko, ba, lagungarri izango zaigu. Gero, bueno, askotan, jo, dominioak zer da hori ez dakiz, igaz, nahiz da, hemen egon larrazi intzuten, baitzaldi batekin igual ez zara, ostra, baina gero gu, bueno, holan, promazio lantzeko apurrak jantzi ginen, eta hain, komentauk eus, zei dominio die, bost, ingurune egonkor baten, eta ez egonkortasuneko ingurune batekue hori da bakarra. Orduan, ba, bakarkako ekintzak ikustu zu horrez, ba, burba da, ba, gorputz eskema, eta norbere gorputz jabetzi, huela fizikoa, burrukak, eta ez burrukak, ez parkatu, gimnasia deportiba, eta horako. Orduan, maia guztietan dauka kabida. Txikitan hasi, eta egora fizikoa landu nahi baduzu, ba, bigarren hezkuntzan dugu, aplikau alda. Orduan,
era batera, sei dominio hauek presente egoti nahi dugu maila guztietan. Karo, adin, segun zera dildan, sartuko duzu, ba, eduki bat edo beste. Pasau bigarrena, hau izango zen bat baten aurkako kintzak, hemen, aipatetako borroka horiek, oiudoa, badminton, edo gure kasuen pelota sartu aldugu bat baten kontrako hori. Eta ezagurra nagusia da, ba, hori, bakarrik, bestian aurkariari, ba, menperatzea da helburua. Eta hor, ba, ze estrategia, aurre hartu, eta horako helburuk eta, kurioso izan zen, ze programazioa aztertzen hasi ginenean, konturatu ginen, ba, bakarkako ekintzak, eta iguele taldekoak, edo lankidetzakoak, edo artistikoak, gorputza azpenekoak, normalean txertatzen genitula gure programazioan, baina utzunen nabariena, behintzat iralen aritu ginen zortzi dakarren artean, bat baten aurkako ekintzen dominio ia ez genula ukitzen. Hortaz gogartu ginen behintzat. Eta noski, ratzen genuen ikaslek ere eredu hau jakin behar dutela esperimentatu eta baita ere hor dauden ekintza printzipioietaz jabetu. Da, bueno, zein gendun, ba, bueno, pelotako unitate batzuk egin ikusiko zuen gero hor, bat baten kontrako hori nagusiki sartu, eta kinielean edo, ba, bueno, txokuetan ipinitxe, bajo las ezberdinen, eta ezkenien posible da. Zaiuek, ez die asko aldatzen, eta, bueno, irugarren da, elkarlaneko ekintza. Hau da, kooperazioa, orduan, izen lehike, ba, bueno, lankidetza, ba, hori behiralen ikizigo. Eta, bueno, horrik, da, ez ba hori, taldeko akrobaziek izan lehike, jolas kooperatiboak, ipui motorra, eta horako gauza. Bale? Baina aurkaritzari gabe. Urrengo izango da. Berdin, baina aurkaritzaz, orduan hor, sartuko dunkez, taldeko kirol gehienak, eta, ustot, bai, kirol gero, ziur gabetasun inguruneko hau, aipatu duguna bakarra, baina hor sartu guz, bori, eskalada, estaketa, piragua, inguruneo, ez egon korreko, ba, ba edo, ekintza guztiak. Azkenik, ba, adierazpen edo arte ekintzakoak, ba, betiko gorputza adierazpena, eta horrek, hor daukagun, ba, esparru zabal hori, ezta? Orduan, ba, ia bukatzeko, apur bat, esan, ba, hori, kompetentzien araberako ikuspegia dugunez, ba, irakaslean helburu da, ba, lehen aipatutako, ba, prozedura, jarrera, kontzeptu eta emozioiek, ba, jokabide motorrekin kudeatzen jakin behar dabela, kompetentzi motor bat emoten dela, eta horre eskuratutako jakintza horiek, gero be bizitzako aplikagarri izango itxure ikasi. Hori da, azkenien kompetenti izetik. Eta, esan dugune, ekintzei protagonismo ondiz emongotzegu, baina hausnarketari bebai. Ez gai biliko esaten, hau, hola nein bida, testak izan. Gu proposatu ekintzak, edo arazoak, edo erronkak, eta erdibidean, moztu behar badugu, ba, moztu hausnartu eta hor galderak bota. Zer, zeuz, hau egin goba den, ustak izan, bideratu bai, baina hasieratik irten bidak edo soluzioak emon, ba, ba ez dako behin. Gero, saio bakoitzak ekuiko helburu zehatz bat, edo bi, azpi helburu bat izan leike, eta posible da, ba, hori egiten dana. Saio hori errepikatu behar izatea, edo denbora gehiago behar izatea helburu hori lortzeko. Gero, anistazuna ari be, tratera eman behar diegu. Benetan, guztiei aukera nahi badiegu eman, taldea zaute behar dugu, eta horko kasu guztiei ba, aukera berdinak edo behar dituzten aukerak eman, eta horretan ba, bakotxa beren estrategiak erabili beharko ditu. Hasierako ebaluazioa, ezinbestekoa, eta horre markauko digu, ba, ia puntua, eta batzutan igual zerbait egokitu beharko da. Ekintzak erraztu, edo zaildu, edo... Eta... Ekintza eta hausnarketa denbora tartekatziek, ekarreko esku, ba hori, kritika eraikitzailea izatea ikasleak, eta euren prozesuet esanguratu egizeki. Iraupena zaioena, guk ordu beteku eplanteagu. Iruloi minutu, jarduerekin. Baki gudutxa eta higiene oiturak eta osasun da higiene oiturak sartu behar ditugula, hor bakoitzak moldeuko dau, bere saioa, bere denbora banaketa, saio luzeago bada, ba, aldo zuen. Eta... Hor ere, igual aipatu behar da, Larrazek aipatzen zuen, ba, berak adibidez, ja ez du diseinatzen unidad didaktikoak gu plantatzen ditugun bezala saioka.
Bai, ez osatzen, bueno, ba, elgura goe lortzeko, hamar saio ordu betekoak behar ditut. Ez, beraia, lekzio hitza erabiltzen du, bai? Erdun, lekzio horretan, behar esaten du, bueno, ikasleak hau ikasiko du, eta denbora, ba, talde bakoitzak eta ikasle bakoitzak markatuko ditu, bai? Orduan, egia da, ba, gure programazioak egiteko, igual, neko jarrikulatu garenez, ba, buruz, ez, darlaia esan duen bezala, ba, zabaldu inbarko dugu gure ikuspegia, eta orduan, ba, igual, behintzat egin barko genuke, isiak horretara bideratu, ez? Lezio horietara jo, eta benetan ikasleak beraiek esango digute, noiz dagoen bukatuta unitate didaktikoa, eta lorpena iritsita. Baina, hori ikusiko dugu, ba, berarekin prestakuntza egiten dugunean. Baina, bueno, gogo indiken ez ginen ausartu, pauso ematera, ba, jakin da, irakasle gehieno guen diken programatzen dugula saioka, eta unitate didaktiko saioko puru oso zehaz batekin. Eta ja, bukatzen, honekin, hemen ikustu zuen argazki hori da, eskaler emozionalan, ba, hori, jarduera reflejatzen da bena. Komeni da ziren eta maieran, ikasleen eskaler emozional bat egitea, eta eureko ditu, ba, fitxa bat betetzea, koloreka. Ze askotan ikasli egia datoz, ba, apur bat, bueno, edo oso ondo etorri lehik ez, edo apur bat urduri, edo ez dakit, eta maieran berdina. Datoz gustora, baina ero, kertutu dena gaitik, igual doi ez azerre, eta horrek informazio asko emango digu, ba, gauzak hobeto ulertzeko bidean. Eta amaitzeko, ba, hori, esan dakue, dominio bakoitzarentzako unitate bat prestatu da, horrek ez dago izan nahi dana dira bat baten kontrako ekintzak. Beroketan egolik ez bestarako ekintza batzu, tartekatu aldie, baina jakin, dominio horretan gabiltzala lanean, eta nagusiki hor horretan bideratu behar dela. Segun ze maila dan, ez da hain simplea, orduan hor, ba, bakoitzatiko. Moldatu beharko du, bere taldera eta bere gauze. Bai? Horrega ipatu, autua nahi eta eginda dagoela, Ekintza dominio bakoitzean, ez du esan nahi ezin denei programatu unia diartik.